zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.euse. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gaur arratsaldean azke gelditu dira ordu batzuk lehenago Hendaian atxilo hartu zituzten migratzaileen aldeko saretako 7 herritar. Gaur goizean Hendaiako komisaldegira deituak atxiloaldian hartu dituzte 7 herritar migratzaileei laguntzeagatik. Arratsaldean azke gelditu badira ere 2025ko urtarrilaren 28an auzipetuko dituzte Baionan. Korrikak muga zeharkatu zuenean harturiko bideoa froga gisa baliatu du poliziak. Deitutakoak 9 laurden gutxietan agertu dira komisariaren aurrean, sostengua adierazi dieten eragile askoren ordezkariek lagunduta. Benegon behar dugu deno sostengo batera, esatera elkartasunaz dela delitua, mugarik ez dugula nahi, eta arrazakeriarik ez. Beraz, horregatik gaude hemen, eta gurtuan oso larritzat jotzen dugu denok, eta ikusiko dugu zertan galitzen. Marieniako lurrak laborantzarako atxikitzeko borrokan joan den apirileko Kanboko herriko kontseiluan egineko protestagatik atxilotu dituzte urriaren 2 honetako goizaldean Filip Laskarai eta Benjamin Txarron. Bien sustengu zeguerditan egineko elkarretaratzean atxilotu dute Laskarairen semea ere. Errenteria eremu tentsionatu izendatu du ofizialki Lakuako etxebizitza eta hiri agenda sailak asteazken honetan Gipuzkoako udalerrian egin den agerraldi baten bitartez. Estatu Espainiarreko etxebizitza legeak aurreikusten dituen neurriak aplikatzeko aukera emango dio aitortza honek, besteak beste etxebizitzen alokairu prezioen igoerari mugak ezartzea eta 5 etxe baino gehiagoren jabe diren alokatzaileei gehienezko prezioa finkatzea. Iragan osteguneko grebaren ostean, Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatuek ez dute jarrera aldaketarik sumatu Hezkuntza Departamentuan. Zelatu dutenez, Carlos Jimeno kontseilariak ez du urratsik egin langileen beharrak asetzeko eta konponbide baten zain segitzen dute. Lab sindikatuko ordezkari Josu Arraizek sindikatu guztien izenean adierazi duenez, irakasleak gainezka daude eta soluzioak nahi dituzte. Hori dela eta beste greba egun batera deitu dituzte Nafarroako sare publikoko irakasleak. Urriaren 29an izango da. Mendekua, hitz hori aipatu ez badu ere, kutsu hori darie Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak Iranek 200 bat misil jaurti ostean egindako adierazpenei. Horren esanetan, Iranek akats larria egin du eta ordaindu egingo du. Biharamunean, Israelek erantzun du, tropa gehiago eraman ditu Libano hegoaldera. Ongietorri guztioi, egun bete ditu gaur Imanol Pradales lehendakaria buru duen Eusko Jaurlaritzak. Hala, herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuaren lana baloratzeko aukera izan dute ITV Focus inkestan, baita alderdi ezberdinetako buruzagiena ere. Jaurlaritzaren egiteko aproba gainditu du 5,89 batekin. Talde politikoen arduradunen artean berriz, Pradales eta Otxandiano dira ezagunenak. Lehendakari karguaz jabetu zenetik, egun bete ditu Pradalesek Ajuriaenean. Maria Ubarretxena bozeramaileak lehenengo egunetako balorazioan nabarmendu duenez, Eusko Jaurlaritzaren lehentasuna da entzute eta elkarrizketa aktiboari eustea. Egun dena betetzeko nahikoa izatea gustatuko litzaiguke, baina badakigu denbora behar dugula horretarako. Lanean jarraituko dugu egunero, ilusioz eta ambizioz. Autoexigentziarik handienarekin eta arriskatzeko beldurrik gabe lehendakariak lehen egunetik esan digun bezala. Euskal Herritarren itxaropenak betetzeko, lan eta akordioen bidez, ongizatean hasteko, autogobernu gehiago izateko eta Euskadi berezko ahotsa duen eragile globala izan dadin.
Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako herritarrek Imanol Pradalesen kudeaketari 10-tik 5,89 nota jarri diote EITB Focus inkestaren arabera. Bizkaitarrak izan dira Eusko Jaurlaritzari puntuazio onena eman diotenak, bataz beste 6,24koa. Gipuzkoarrek ia 5,8ko eman diote eta Arabarrek aldiz 5,5koa. 75 urtetik gorako herritarrek eman diote notarik altuena ia 7koa. Datu esanguratsua utzi du EITB Focusek, izan ere alderdi guztietako boto emaileek 5etik gorako nota eman diote Eusko Jaurlaritzaren jardunari. Eusko Legebiltzarkideen ezagutzaz ere galdegin du inkestak eta 10 pertsonatik 9 ezagutzen dute Pradales lehendakaria, Peio Otxandianok 75%ko ezagutza maila lortu du. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak legealdi honetan 17 lege aurrera ateratzeko asmoa erakutsi du. Hemos aprobado la previsión legislativa que será remitida al Parlamento Vasco. Una veintena de leyes, 17 en concreto, entre las que se encuentran, por ejemplo, la Ley de Actividad Comercial en Euskadi, la Ley de Agilización y Simplificación Administrativa, la Ley de Transparencia de Euskadi, la Ley de Igualdad de Trato y Lucha contra la Discriminación, la Ley de la Comunidad Vasca en el Exterior o una nueva ley de universidades. Bozeramaileak iragarri du, hurrengo urriaren 7an, Pradales lehendakariak bilera egingo duela Baionan, Jean-René Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoaren lehendakariarekin. Joan den irailaren 24an, EAJak eta EH Bilduk Gipuzkoako batzar nagusietan onartutako erabakitzeko eskubidearen aldeko mozioak segida izango du gaur Bizkaian. EH Bilduk mozio bat aurkeztu du Gernikako juntetxeko osoko bilkuran bozkatu dadin eta jeltzaleek babestu egin dute bilkideen ekinbidea. Erabakitzeko eskubidearen inguruan gaur bozkatuko den eta aprobatuko den ebazpena. Erabakitzeko eskubidea agenda politikoan dago eta erabakitzeko eskubide horrekin lotuta dago estatus berriaren aldarrikapena. Estatus berri bat, herri honi emango lioke arkitektura instituzional berri bat, aukera berriak herri bezala eta gizarte bezala bere etorkizuna erabakitzeko, eta uste dut oso importantea dela ganbara honetan horren aldeko apostu irmoa eta argia egitea. Gaur zorionez aprobatuko da estatus berri hori aldarrikatuko duen ebazpen bat. EAJko herrialde batzarretako kideen aukeraketa abian da. Alderdia jakinarazi duenez, prozesua datorren azaroaren 23 eta 24 arte luzatuko da Araban, Bizkaian, Gipuzkoa, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Goizean, Hendaiako komisariara deituak ziren eta berehala atxiloaldian sartu dituzten 7 lagunak aske atera dira kalera arratsalde honetan. Guztiek Baionako auzitegiko epaileen aurreran agertu beharko dute urtarrilaren 28an Aintzane Lasarte Bidasoa etorkinekin taldeko atxilotuetariko batek baieztatu duenez. Elkartasuna kriminalizatu eta zigortu nahi dute. Herritarrok behar dutenei laguntza emateko aukera mugatu nahi dute. Frantziako gobernuari elkartasunaren justifikaziorik gabeko errepresio hori bertan bera utzi dezala eskatzen diogu. Eta ekintzaile hauek eskubide guztiak pertsona guztientzat babesteko eta bermatzeko egindako lanaren garrantzia aitortu behar du. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu hutsegite baten faltak arintzen baitituzte.
elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Benegon behar dugu deno sustengo batera, esatera elkartasun ez dela delitua, mugarik ez dugula nahi, eta arrazakeriarik ez. Beraz, horregatik gaude hemen, eta gaurkoan oso larritzat jotzen dugu denok, eta ikusiko dugu zertan galditzen den. Eskualde honetan harrera herria girela, behin eta berriz erakusten ari gira, eta beste behin hori erakustera etorri gira goizuntan honera. Lapurdin segiz, Euskal Irratiek jakinarazi dutenez, gutxienez, 2 pertsona atxilotu dituzte gaur goizean Lapurdin, Marianeko lurren auziari lotuta. Filip Laskarai atzeman dute itsasun eta Benjamin Txarron Uztaritzen isa sarean zabaldu duten mezuaren arabera. Elkarretaratzeak antolatu dituzte bai eguerdian eta baita arratsaldean ere. Ez dakit zer duen poliziak gogoan, ez dakit zenako kanboko zapesak pausatu duen plenta hori atxartako gertekariaren kontra, zen gure erriko etxean, gure presentziak etzen jauzek estoik, gaitzitua izan da, eta ikusten da olai Marieniako bojoka galtzen ari duela, ez da bertzaik, ez da konprentzena, gauza hori. Zenta Marienia zer da ondagian, Marienia da, Arrigon Baione errebitaldean eren bazterriko lagun batzuen eta erabaki bat sosezen nahi dute eta dituzte beren sakelak bete laborantzaren bizkar eta oraino nahi daukute futsa gure gain nahi dute zerri. Gaur izendatu dute Errenteria gune tentsionatu etxebizitza arloan, hala Euskal Autonomia Erkidegoan izendapen hau jasotzen duen lehen herria bilakatu da. Bertan izan da Udan Arbeo. Errenteria gune tentsionatu izendatu dute, aurreneko udalerria da Euskal Herrian, Aizkaotegi alkate eta Denis Itxaso Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburua izan dira goizean egin duten ekitaldi publikoan. Bertan iragarri dute datozen 3 urteetarako plangintza sorta adostu dutela, hartu diren neurriok alokairuen prezioak mugatuko dituzte, amaitzen diren kontratuentzat urtebeteko 3 ezoiko luzapen ezarriko dituzte eta edukitzaile handientzat muga indartuak ezartzea ahalbidetuko dute besteak beste. Jakitun garelako, eremu tentsionatuaren izendapenak bere horretan ez duela etxebizitzaren errealitate gordina irauliko. Garbi dugu ikuspegi integralarekin lan egin beharko dugula, erabilera turistikoak mugatuz, etxebizitza publikoak, etxebizitza oroar eta etxebizitza publikoa gehiago sustatuz, etxe hutsak mobilizatuz, gaur egungo parkea birgaituz eta zailan dutenei, zaurgarrian direnei sarbidea errazteko babes sistemak sendotuz. Beraz, planaren garapen osoa izango du udalak helburu datozen urteetan. Guk konpromiso bat hartu dugu Jaurlaritza gisa, estatuko lege horri ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Eta horregatik, zonalde edo eremu tentsionatuei edukia eman nahi diogu, legeak esaten duenetik haratago. Eta horregatik, adosten ari gera plangintzak, 3 urteko plangintzak. Euskal Autonomia Erkidegoko arartekoak gazteen arteko jarrera matxistak aztertu ditu. Txostenaren arabera, espazio publikoa da sexu diskriminazioa gehien islatzen den eremua. 2021an, 14 eta 29 urte arteko neska eta emakumeen ia erdiak jasan zuen diskriminazio mota hori kalean. Bestalde, adin bereko mutil eta gizon kopuru esanguratsu bat mugimendu feministatik urruntzen ari dela ondorioztatu du azterlanak.
Datorren urriaren 10-etik aurrera, Nafarroako osasun zentro orok zentralita bat izango du. Halaxe jakinarazi du Fernando Domínguez osasun kontseilariak parlamentuko osasun batzordean. Erreminta honen bidez, herritarrek itxaron zerrendan erregistratzeko aukera izango dute, baldin eta linea okupatuta badago. Nafarroko osasun zentro guztiek urriaren 10-etik aurrera zentralita adimendunaren sistema izanen dute, pazientei itxaron zerrendan sartzeko aukera ematen diena, linea okupatuta egonez gero dei automatikoa jasotzeko. Fernando Domínguez osasun kontseilariak iragarri du Nafarroko parlamentuko osasun batzordean. Telefono linean kolapsoa ekiditeko ateratako neurria da, maiatzean abiatu zena proiektu pilotua. Ante esto se ha instalado una herramienta que hemos denominado centralita inteligente, en la que si al llamar al centro de salud la línea está ocupada, el usuario puede marcar el número 8 para que desde el propio centro le llamen sin necesidad de rellamar de forma constante. Esa llamada queda en cola de espera, en la misma posición que si el usuario siguiese al teléfono, y cuando le llega el turno se le llama automáticamente por parte del centro de salud. Urriaren 8an ezarriko da tresna hori Bianan, Bilatortan eta Aion, eta urriaren 10ean Antzinen eta Urantzian. Horiek dira sistema hori izanen duten sareko azken osasun zentroak. Pero la realidad es que ha sido una medida que está dando grandes resultados, están mejorando la accesibilidad, la percepción de la ciudadanía y el trabajo a nuestros administrativos. Jada instalatuta dauden zentraliten emaitzen datuak eman ditu Domínguezek. Zeinetan, 85,88%ik erabiltzaiekin hitz egitea lortu duten. Osasun departamentuak uste du gainera, sistema berriari esker, alferrikako 67.000 telefono dei eragotzi dituztela goizeko 8 eta 10 arteko tartean, eta 26.000 dei berriz 10 eta 12 artekoan. 103.000 telefono dei guztira. Hala ere, Domínguezek argi utzi du urteetan egin ezin zena ezin duela hilabete batzuetan konpondu. Euskal Autonomia Erkidegoan zaintza sistema publiko duin eta kalitatezkoa bermatuko duen osasun publiko berri baten aldeko manifestazioak antolatu ditu bihar OPA herri plataformak. Osakidetzaren kudeak eta txarra salatuko dute. Bideialdi egin dituzte bihar, bata eguerdeko 12etan Barakaldoko Gurutzetako Unibertsitate Ospitalean eta bestea arratsaldeko 7etan Durangoko Andra Mariko elizpean. Palestinarekin elkartasuna erakundeak baraualdia antolatu du ostegun eta ostiral honetarako Hego Euskal Herriko hainbat udalerritan herritarrek Palestinaren aldeko elkartasuna erakutsi ahal izateko. Ekimena Altsasun, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean jasoko da. EHUk genero indarkeriaren aurkako espedientea ireki dio sare sozialetan hitz matxista, homofobo eta faxistak plazaratu zituen irakasleari. Zuzenbideko fakultateko langile da berau eta azken egunotan protesta ugari egin dituzte ikasleek irakasleak klaseak emateari behin betiko uz dezan. Euskotrenen hizkuntza eskakizunak kentzeko UGTren eskea baliogabetu du Auzitegi Nagusiak. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren arabera, UGTek inpugnatutako hizkuntza eskakizunak aurretik Euskotreneko hitzarmen kolektiboan ontzat eman zituenak dira eta ondorioz ez du demanda aurkezteko zilegitasunik. ELA sindikatuak eman du berria eta poza agertu du erabakiagatik.
Euskararekin loturiko ekinbidei dagokionez, Gasteiz Euskararen hiria ekimenak Euskararen inguruko jai eta partaietza topagunea eskainiko digu 12 orduz jarraian hiriko hainbat kultura, aisialdi, euskara eta kirol elkarte eta gizarte eragileen eskutik. Aniztasuna, euskara eta jai uztartu nahi ditu plazak eta hitzak kolorean hitzak lelopean. Zergatik egin dugu hau, pixkat ere euskaraz osatzeko arrasguneak eta uneak sortzeko hemen Gasteizeko erdigunean. Eta, tarte ezberdinak izango ditugu egunean zehar, alde batetik goizeko tartea familien tartea izango da, gaztetxoena, familiena, tailerrak eta bar izango ditugu hemen plazan. Gero eguerdian bertsozale elkartetik bertso saio bat izango dugu, antzerkiak, bakarrizketak, eta amaitzeko pasadenaren kontzertu bat eta anekdotasen kontzertu bat. Nafarroako hezkuntza sistema publikoko sindikatuek agerraldia egin dute gaur Iruñean, pasaden asteko greba orokorraren inguruko balorazioa egiteko asmoz bertan izan da Irune Rejano. Hezkuntza publikoko sindikatuek gaur agerraldia egin dute hemen Iruñan joan den ostegunean greba deitu zuten eta balorazio ona egin dute, hala ere Nafarroko gobernuaren jarrera kritikatu dute eta datorren urriaren 29an kalera aterako dira berriro hezkuntza publiko duina eta kalitatezkoa eskatzeko. Hezkuntza publikoko sindikatu guztiek asteazken honetan iragarri dutenez, beste greba egun bat eginen dute urriaren 29an asteartearekin Nafarroko hezkuntza publikoan irailaren 26ko mobilizazioen ostean departamentuak erantzunik eman ez duelako. Joan den ostegunean grebak izan zuen harrera ona azpimarratu dute sindikatuek. Nafarroko gobernuak ezin du ezikusiarena egin. Gure aldarrikapenek badute babes zabala. Sindikatu guztien babesa du, irakasle guztien babesa du, baina baita ere talde parlamentario gehienen babesa. Hortaz, dagokie behingoz gurekin esertzea eta negoziatzea. Hala ere, astebete pasada eta gobernuaren erantzun eza salatu dute sindikatuek. Haien haserrea adierazi dute eta kalitatezko hezkuntza publikoaren alde agertzeko deialdi berria egin dute. Izan ere, grebara eraman dituzten arrazoiak bere horretan mantentzen dira. Dei egiten diegu Nafarroko parlamentuko talde politiko guztiei arduraz jokatzeko. Halaber, dei egiten diete parlamentuko talde politiko guztiei haien aldarrikapenek behar duten inbertsioa lortzeko ahalegindu daitezen, aurrekontuak adosten diren heinean. Beraz, urriaren 29an grebara joanen dira eta ez dute deusestatzen mobilizazio gehiago egitea. Kulturarloan, zinema argazkigintza, erakusketa eta bertso gomendioekin datorkigu gaur gure kolaboratzaile Irati Agirrazkoenaga. Aurrera Irati. Euskal emakume zinemagileen zikloa urritik abendura izango da Donostian eta Gasteizen. Egileek beraiek hautatutako dokumentalak eta fikzioak izango dira ikusgai Donostiako Tabakaleran eta Gasteizko Artim Museoan. Egietako gehienek euren lanak aurkeztuko dituzte bi hiri hauetan eta edizioa osatzen duten fikziozko filmetan eta dokumentaletan emakume zinemagileek luze eta zabal hitz egin dute emakumez, euren buruaz, euren lankidez eta adiskidez. Bata bestearekin antz handirik ez duten 3 erretatuk moldatzen dituzte zuzen ere, egongo diren 3 figura. Alde batetik aurten mendeurrena duen Nestor Basterretxea, Señales de vida Nestor Basterretxea lana, Gentzane Martínez de Osaba eta Alejandro García de Vicuñarenak, Elvira Zipitria, frankismo garaiko ikastoren aintzindaria, Maider Oleagaren muga
deitzen da pausoa izeneko denboraz kanpoko elkarrizketa eta azkenik eulalia abaitua 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako Bilboko argazkigintzaren aitzindaria. Ainhoa Urgoitia eta Enrique Herreiren norberaren gela lanean agertuko da. Historio pertsonalagoak ere dakartzate, Amaia Nerikanek eta Arantza Santestebanek lehenak 5 minutu lanean aztertzen du zein latza den ama gazte batentzat eta semearentzat, aita Urruneko espetxe batean preso egotea. Eta bigarrenak berriz hausnarketa serio eta gordin bat egiten du 918 gau lanean. Eta kontatzen du zer nolakoak izan ziren berarentzat espetxean eman zituen 918 gau haiek eta ze distantzia dagoen azkenean kartzelan sartu zen emakumearen eta presondegitik irten den emakumearen artean. Emakumei buruz hitz egiten duten emakumeak beraz dira denak, baina baita gizonez ere, bizitzaz, borrokaz, lanaz, modu kariñoson edo kariñoaz, adizketasunaz eta amodioaz diardute guztiek eta guztiaz mintzatzen diren emakumeak izango ditugu bertan euren ahotsekin. Eta Euskal Herriko lehenengo argazki topaketa antolatu dute urriaren 5ean, larun batean, Aretxabaletan. Argazkilaritzaren aldeko apustua egiteko eta tokiko talentuari balioa emateko asmoz aurkeztu dute edo sortu dute argazki.eus Euskal Herriko lehen argazki topaketa hau. Urriaren 5erako Aretxabaletako udalak antolatu du Arkupe kulturetxean. Egitaragua 8 hitzaldiz eta erakusketa kolektibo batez osatua egongo da. Eta topaketaren bidez Euskal argazkigintza garaikidea sustatu eta balioetsi nahi izan du antolakuntzak. Euskal Herrian bizi diren egilei, lurraldean garatutako proiektu artistikoei, dokumentalei eta pertsonalei zabalpena ematea. Euskararen etxea plazara, erakusketa edo izen hori daraman erakusketa ibiltaria. Paratu dute EHUko leioan duen egoitza markatu. Erakusketaren helburua Euskara aintzinako hizkuntza izateaz gain, gaztea, zirraragarria eta eraikitzen ari den hizkuntza dela ezagutaraztea da eta baita munduko hizkuntza aniztasunaren parte dela nabarmentzeare. Euskararen etxeak eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatu dute erakusketa EHUko kulturaren laguntzarekin eta dagoeneko irailaren 21 atzotik aurrera, duela 2 egunetatik aurrera, hor dugu ikusgai abenduaren 4 arte egongo da Leioako kampusean. Erakusketa Bilboko Euskararen etxean dagoen Euskararen interpretazio zentro berriaren lagin bat da, zentroko edukietatik abiatuta sortu baita. Euskararen etxea plazara erakusketaren helburua zuzen esan bezala, Euskara horrelako hizkuntza aintzinako zaharra izateaz gain, gaztea ere badela ezagutaraztea da eta komunikatzeko gaitasuna duen hizkuntza jakina. Horretaz gainera, bisitariek, hau da, aurreratzen diren bisitariek haien testigantzak ere utzi ahal izango dituzte euskararekin duten harremana aztertzea xede duen arien jolas baten bitartez, bai eta galdera irekien bitartez. Eta hitz kantatuak eta literatura espekulatiboak bat egingo dute Gutun Zuria Zabaliken hitzordu berrian. Hau da, bertso saio espekulatiboa. Egongo da Bilboko Alondegiko, auditorian urriaren 22an arratsaldeko 6:30. Usue Alberdi, Miren Amuriza eta Unai Iturriaga. Amaierara heldu gara, baina badakizu informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak ongiza.